gero etxez etxe joaten zarete, bai? Diru eske edo arrautzak edo zer, diru. Orain diru, bai. Bueno, pues nahi dugu San Pedro ospatu, San Pedro bezala izan. Lehendabizi, pues aitor dezagun, pues gure akatsak bat ditugula, Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erruki dakigula jain guzi saltxoa eta gure pekatu abarkaturik eraman gaizala betiko bizaran. Alleluia, haintza, alleluia, haintza, alleluia, abestu jaunari. Egin dezagun otoiz, jainko jauna, Pedro eta Pablo apostolo santoen otoiza lagunde zaigutela, eta zerbitzu gorenaren lehen doainak Elizari haien bidez eman zizkion bezala. Emaguzu haien bidez betiko solabena lortzeko laguntza. Jesukristoren bitartez, orain entzun dezagun jangoikoaren hitza. San Pablo apostoluak Timoteori, anaia maite, nere odola isurtzeko zorian nagoni, nereak laizter egingo du. Burruka ona egin dut, ibilaldia bukatu dut, gorde dut sinismena. Orain prestaturik dago neretzat zuzentasunaren koroia, jaunak epaile zuzenak egun hartan emango didana. Ez ordean eri bakarrik, baita haren etorrera maite duten guztiei ere. Zatozkit lehenbailen. Jauna nere alde nuen eta berak indartu ninduen. Berri on osoa nere bidez zabaltzedin eta herri guztiek entzun zezaten. Berak atera ninduen lehoiaren ahotik. Jaunak aterako nau berriz ere gaitz guztietatik. Salbatuko nau eta bere zuru erreinura eramango. Berari aintza, gizaldiz gizaldi, amen. Jaunak esana? Kanta jaunari guztika egin gaitu arrena. Gora eta gora Kanta jaunari lur guztia egin alaitxu enaia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin orain. Jesucristo evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Jesus medikaslei agertu zitzaielarik eta haiekin jaten zegoela. Honela galditu zion Pedrori. Juanen seme Simon, haue baino gehiago maitea el nauzu? Pedrok erantzun. Bai, jauna, zuk badakizu maite zaitudula. Jesusek orduan, bazka itzazu nere bildotxak. Berriro galdetu zion. Juanen seme Simon, maite al nauzu? Pedrok erantzun. Bai, jauna, zuk badakizu maite zaitudala. Eta Jesusek, zaindu izazu nere ardiak. Hirugarrenez galdetu zion, Juanen seme Simon, maite al nauzu? Hirugarrenez, maite al nauzu galdetu ziolata, goibeldu egin zen Pedro, eta erantzun zion,
jauna, zuk dena dakizu. Zuk badakizu maite zaitu dela. Jesusek orduan, bazka itzazu nire ardiak. Bene-benetan diozut. Gazte zinenean, zerorrek lotzen zenuen gerrikoa, eta nahi zenuen tokira joaten zinen. Zahartutakoan, ordea, besoak zabaldu beharko dituzu, eta gerrikoa bestek lotuko dizu, eta zuk nahi ez duzun tokira eramango zaitu. Hori esan zion, nolako heriotzaz jangoikoa goratuko zuen adierazteko. Eta gero esan zion, jarrai nari. Jaunak esana, Kafes bat, azukreak mugitu, baina bolígrafo zertarako ginen. Bueno, gure bizarrekin edozen gauza egiten du. Edozen gauza, ez dut nahi dutzena. Baina zertarako ginen gauza. Zer zentzua du gure bizitza? Zuek galdetzen diozue jendeari, zer egitea gure bizitzarekin? Deus, ongi pasatu, nada tu cuerpo alegría Macarena. Bueno, ongi. Bueno, no digas, kasualitatez, gure bizitza kasualitatez da, eta gatoz, kasualitatez, hemen gaude baietz, nola jango gara? Deusera. Desagertuko gara, osoa, eta zergatik gaude hemen. Deusera. Hemen gaude, ongi pasatzeko. Baina guk ezatzen dugu, zergatik nondik gatoz maitasun batetik. Norbaitek gutaz pentsatu zuen maitasunez. Nora joango gara? Maitasun osora. Betiko izara maitasun osora, komunio perfektua. Eta zergatik gaude hemen? Maitatzeko, eta izan maitatzeko. Hori da. Eta azkenean, zergatik kristau izan? Hori onartu gure bizitza eta kasualitatea. Norbaitek pentsatu du maitasunez una. Ikusi duzue, Salvador Soberano, pelikula bat, zarra, Salvador Soberano, zarrak bai, eskoia. Hau da, Normandiako desenbarra, bigarren gerra mundialean. Errazoa, Andalusia eta Nino, Salvador baziren hiru Salvador, hiru anaiak, gerra. Eta bi hil ziren, eta ja, gobernuak esan zuen, bizirik dagoena, bueltatzeko etxeak. Eta ara, joan zen, sargento bat, Tom Hanks. Bueno, Tom Hanks joan zen bereia, pelotoia mundial, eta, Sodorraian hori, preso erori zen nazien eskura. Eta, liberatzeko azkartzeko, hil ziren, soldado asko. Eta spoiler, ja kontrans, protagonista, zauritu zegoen, eta lortu zuten errez eskular, libre. Eta hainbeste soldado bere bizia soldado batekatik azken esaria da que indica para la gente.
zure bizkarekin, zerbait egin merezi duena. Hori da, gu nahi dugu gau. Festa egin, haitzen, ino zertarako bat haude eginak. Eta egin zerbait merezi duena. Horain, zutik, nahi dugu, sinisten duela. Sinisten duzuen, arroiko baikatu zuzuna, zeruta horren egitea. Sinisten duzuen, Jesu Kristo, guatik hil eta Kristo egitzena. Eliza eta betiko bizitza. Eta orain, konfidanza zegiogun jaunari bizkaria. Gara da, diruze norbaitun aldea duzekin, edo loetxak. Bueno, eskara ezagun lehenbiziko arezaren alde, eta bereziki arezoko gazteren alde. Zuen egunean, zuen ametxak bete dezaten. Ezka bezaio jaunari Venezuelan, pobreak ziren, orain, badaude mila persona desagertuak. Batzuk badakugu, eskombroen zien daudela, ezaziz. Eskazagun beraikan. Eskazagun jaunari Bakera ere, bai urruti, Ukrainan eta Palestinan, ere gure familietan, gure biozetan. Eskazagun jaunari gure difunturale. Zenbat urte, prozesio hau ginez, behar bada egun urte. Hainbeste gaztetzen bezala, eraman zuten San Pedro eta gero egin zuten hiru eske. Eska ezagun gure difunturale. Eska dezagun jaunari eta beste ezagun. Zenideok egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan, jauna gure estekotak gizona zerbatzeko. Aldera ekarri dizugu jauna gure eskaintza, Pedro eta Pablo apostolens festaburu ospatzean. Egizu dezagula uste ona gero merezunduetan izan, baizik eta gu salbatzeko duzun onberatasunean bakarrik jar dezagula geure arrobidea. Jesukristoren bitartez. Amen. Jauna zurekin gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari okida bai eta zuzen bidezkotu salbagarri nonaita beti guzuri eskerrak ematea. Jaunaita guzti santu jangoiko alguzion betirekorri.
Pedro eta Pablo, zure apostolu santuek pozez betetzen baitkaituzte zuk ala nahirik. Pedro Ferelen lehenengo aitorla izan zen, eta Pablo fede beraren erditzailea. Bata, Israelgo ondarrak bilduz hasierako elizaren erakitzeia izan zen. Bestea gentilei semenako deia, egin zien maisua eta irakaslea. Biek nork bere bidetik, Kristoren familia bakarra bildu zuten. Eta orain biek ospe berean bat eginik zure gorespena hartzen dituzte. Horregatik santu eta angir guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Kanta dezagun hain genuekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jaunonena, zeru eta lurra goresten dute, ahalmena, osana zuri zeru gotietan, osana ta oralpena, bere inkatua orain eta beti gure gana datorrena. Osana zuri zeru gotietan, osana ta oralpena, bere inkatua orain eta beti gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri. Santu egizkizu bada hogeita ordek zure espiritu isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zijoala, ogi hartuta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta dan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hile eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau degua herri hona. Horretik jauna, zure semeren eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta sainkaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorpuz olak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeur eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Lizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiek ere. Har izazu zeur arpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritz ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Duatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, Pedro Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan zuri jaita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbazak agindu erakutsiari jarraituz,
pozez beterik kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorgunei, barkatzen diregun ez gero, ez gaizazu ziten talbian erortzen, baina atera gaizazu gaizetik, atera gaizazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Errebetza, zureak ospen, Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure litzaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu lizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua. Hemen Jesukristo, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jaunani ez nahi zinor zunire sean sartzeko, benzazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz.
Apostolen ikaspenez argitu dituzu jauna zure fedunak. Indar berri izatela zerutar sakramentuek Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, espirituarekin, bedenkaza izatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean, eskerra jangoiko